Bai, zaintza krisian dagoela esan dezakegu, besteak beste ikusten delako gizarteak espero dituen zaintza behar desio eta zaintza unibertsal hori emateko garaian, administrazioek ez dutela behar bezalako zaintza hori kubritzen. Beraz hor desoreka bat sortzen da. Ikusten ari garelako orain arteko zaintza erregimena zarkitua gelditu dela, beti ere ikusi delako zaintzaren eremu adinkeriara eroritako eremu batean dagoelako, eta batez ere ikusten delako mendekotasunera iritsi bitarteko esparru guzti hor da bizitza osoko ziklo guztietan eraman beharreko zaintzaren irudikapena ez delako bere osotasunean barneratuta zaintza sistema beran. Beraz, iruditzen zaigu herri eraldatzaile ikuspegitik eta herri zaintzaile ikuspegitikan beharrezkoa dela ikuspegi hori barneratuta edukitzea, lidergo partekatuak jartzea mahai gainean, lidergo partekatu horiekin batera berdinetik berdinera maila horizontalean ikuspegi komunitarioarekin batera, baina baita ere eragile eta sektore arteko gainontzeko eragile guztien arteko mahai eta espazioak sortu behar direla, espazio konfiantzazko espazioak honi buruz hitz egiteko, eragiteko, eta besteak beste ikusten degulako honek guztiak eragin dezakelako esparru batean non berrikuntza sozialeko ikuspegitikan gizarte eraldatzeko palanka nagusi bat izan daiteken zaintza beraren eraldaketa. Zaintzak dimentsio handiak dituenez, nahiezkoa da publikoan eta botere ikuspegi horretik, botere harreman horiek deseraikitzeko ariketa bat egitea lehendabizi, ikusteko zaintzak maila horretan zer nolako ikuspegia markatzen duen. Eta hor, sartzen gera bete-betean eskala txikiko udalak, sartzen gera foru aldundiak, sartzen gera Eusko Jaurlaritza, foru aldundi eta gainontzeko estatu mailako legediak daude, markoak eta lana antolatzeko, zaintza lana antolatzeko moduak daude. Beraz, horrek ikuspegi horre guztiak eskatzen du modalitate guztiak aldatzea, baina ez bakarrik gizarte zerbitzuen ikuspegitikan soilik, baizik eta bai hezkuntza alorrean, bai etxebizitzan alorrean, bai lurralde, inguratzen gaituen lurraldearen ikuspegitaren alorrean, eta batez ere osasungintza alorrak ere sistema gisa horrek zer ikusi beharko luke zaintza sistema horretan elkarbanatzeko ikuspegi hori eta botere hori nolabait elkarbanatzeko, baina botere hori eta lidergo partekatu hori ez da bakarrik hortik sortu behar, baizik eta komunitario esaten dugun horrekin konektatu behar dugu. Bai, komunitateak bere horretan lanean dihardu, izan auzo edo bizilagun sareak, herri mugimenduak egon badaude, baditugu baita ere bestelako komunitarioak diren eta agian bestelako gaietarako mugitzen diren gai puntualetarako, baina horiekin guztiekin desboteretze bat eman behar da horiek ere zaintzaren ikuspegian beren ahotsa izan dezaten komunitateak zainduak, zaintzaileek, eta bere senitartekoek. Bai, eta hor guztiak uste dugu zaintza publiko eta komunitario esaten dugunean hor zentartu. Horretan ardura publikoaren aldetikan beharrezkoa da baliabideak konpartitzea, aitortza eskaintzea komunitateari, aitortza eta errekonozimendu bat aitortzea, egitea, hau da, beraiek urte luzez eta lanean dihardutelako eta ezin delako hori publikotikan ere kapitalizatu, baina bai egin behar dena da horiekin guztiekin lan hori konpartitu eta bakoitzari dagokien roletikan helburu berberara iritsi. Eta horrek esan nahi duena da herri zaintzaileruntz bakoitza dituen baliabide tresna eta hots guzti horiekin helburuak eta bisioak erabatean esku hartzetara bideratzea.